Larraitz Zuazok, Zuri Goikoetxeak eta Ainhoa Andrakak idatzi eta zuzendutako dokumentala da. Juan Carlos Pérez, Itoiz taldeko liderra, argitaratu gabeko zilta bilduma batzuen aurkikuntzaren ondorioz, gogo eta sakon batean murgilduko da. Hori da dokumentalaren abia puntua. Narrazioak ez du biopik musikalaren egitura eta forma klasikoa jarraitzen. Sormena eta emozioa gailentzen dira. Gaur, klaketan, Itoiz udako sesioak. Klaketa. Gaizka Izagirreren eskutik. Euskal zineari buruzko podcasta. 1978an lehen diskoa kaleratu zutenean euskal musikaren panorama aldatu zuten. Ordutik, 10 urteko ibilbide arrakastatsua izan zuen Itoiz musika taldeak, Zuri Goikoetxeak, Ainhoa Andrakak eta gaurko gonbidatua den Larraitz Zuazok, talderi buruzko dokumental oso berezi bat egin dute. Itoiz udako sesioak. Kaixo Larraitz. Kaixo. Itoitzen fan bezala egin zenuen o izan zenuen hau egiteko gogoa zinegile modura alabiak. Biak, ez da, ez banintzin egile izango, ez nuen, naiz eta fan izan, ez nuen egingo pelikula, baina egia da fan izateak eraman ninduela ilusio hori eukitzera. Zuzendu dezu esan deten bezala, Zuri Goikoetxea eta Ainhoa Andrakarekin, oso ohikoa bilakatzen ari da azken urteotan, euskal zinegileen artean, dauzkagu Moriarty Tarrak adibidez ez, tandemea edo zuzentzea. Ze moduz da, 6 eskutara zuzentzearen lan hori, sokatira asko egin dituzuen, negarrak, tirabirak egon dira, edo dena ondo joan da? Denetarik egonda, baina oso positiboan, esango nuke. Uste dut sarean lan egiteak, edo sarean sortzeak, proiektu hau behintzat eraman duela heldu den tokira, bestela, ez dakit nora helduko zen, ez? Baina desde luego ez gaur egun dagoen tokira, eta, bueno, gainera beti esaten dugu esan duzu 6 eskutara, baina azken baten 3 gara, eta zenbaki esparra izateak, tirabira hoietan, sortu izan direnetan. Alia, bostaketetan inparrak izatelako, ez? Bai, beti dago bat desenpatatzen duen, eta horre bai egonda holan idatzi gabeko legeantzerako bat, bi baten kontra bazen, bat hori isildu egiten zen, eta aurrera. Egia, gero sartuko ga, prozesua luzea izan da, urte batzuk eman dituzue honetan, baina dokumentalean murgildu aurretik, pixkat ezagutu nahiko nuke zure lana, Larraitzen lana aurretik, ze, pixkat Doxaren aterkipean egin duzue proiektu hau, baina nondik dator pixkat zure zinegile sena hori, edo nondik zatoz, edo zein izan da pixkat zure ibilbidea, nola iritsi zea Itoiz udako sesioak bezalako dokumental bat zuzentzea? Bueno, nik egia da, beti esaten dut, bideoklipak ekarri ninduela ikusentzunezkora. Nigo goratzen naiz txikitan, MTV ezagutu nuenetik orduak pasatzen dituen hori ikusten, horrek eraman ninduen muntaia ikasi nahi izatera, eta nik hasieran horretan ibiltzen nintzen, egia da gero, hemen ikusentzunezko karrera bukatuta gero, Barcelonara joan nintzela masterra egitera dokumentalean, eta horren ostean, zuzendu nuen lehenengo, lan apur bate izen eukizuen dokumentala edo Mujeres Euskalduna, eta Mujeres Euskalduna oso dokumental soziala izan zen, eukizuen nahiko jartzun, eta horren ostean enkarguantzerako bat egin zidaten beste apur bate estilo bereko dokumental bat zuzentzeko 163 días la huelga de bandas. Eta hor lan egin nuen lehenengo aldiz Doxarekin. Orduan, gertatzen dena da, gero, bai egon zera olako paroi antzeko bat dokumental gintzan, baina behin, hau, igual, bitu ez errepikatzearen, hau ez dute igual askotan kontatu, baina lagun batekin nengoen Argoitia izela jakin izan genuenean, eta horazi ginen, Argoitiak zeukan harremana, Itoizekin, nola letrak egiten zizkiaten, eta horazi ginen hitz egiten, Itoiz, gora eta bera, eta lagun honek patxik esan zian, Juan Carlos Pérez nire laguna da.
Eta zen, hombre, laguna, zenbaterainoko laguna. Jakin ezune zenbaterainokoa, Zenbaterainoko laguna. Ez, handia, handia, eta deitu aldio zo desateko, ez? Eta hor elkarrizketa horretan sortu zen, osea, ez da aldez aurretik pentsatuta neukan. Osea, lehenengo hazia hor erin zen nola bait, ez? Hor izan zen, bai. Berak, dei pare bat egon ziren, eta ziren Juan Carlosek esaten zuen niri txibakean, baina, momentu baten onartu zuen, esan zen, esan etortzeko, eta hor joan nintzen, bere txera, kristone super urduri, ia zer, nik banekien zer ez zuen nahi, esaten zuela, eski gauzak hemen beti egiten dira harin eta txarto, edo ez dakiz zer, eta bai, hemen esaten zuenan, hemen Euskal Herrian. Euskal Herrian, askotan gogo eukitzen dela gauzak egiteko, eta denbora eskaini gabe, edo mismo esan, nik badakitzuk zer ez duzun nahi, baina esan zuk zer bai, ez? Osea, ni ez nator planteamendu konkretu batekin, baina zuk esango bazen, nondik bai, eta hor ja hasi zen mutriku, indar trabes, gaztetan, ez dakiz zer, eta ja, harrapatu nuen hortik, osea, atzera begiratze hori, baina oso atzera begiratze horrek bai ilusionatzen zuela, eta hor ja bukinuen sentsazioa, atetxo bat zabaldu zidala zerbait egiteko, ez nuen jakingo zeinbaterainoko zabalduko zuen atea, bihotza eta zabaldu duen guztia, momentu horretan. Eta klaketan amaitu dezun arte. Egia da Juan Carlos Pérez sarri aipatuko dugu, nik uste gaurko podcastean, ze beren hortasuna bada, nik uste dokumentalaren forma eta edukiain berezia izatearen arrazoietako bat, ez? Bai. Dokumentalean oaintxe murgilduko gea, baina nik bai nabarmendu nahiko nuke, lehenik eta bain oso apustu ausarta dela, ze egia da hor, baduzuela alde batetik fenomeno fanen bultzada posible hori, eta gero, taldea ezagutzen ez duena, ez? Alegia, bi publiko mota dauzkazue, baina zuen asmoa edo zuen aspustua oso ausarta izan da hasieratik, ze egia da nik egin detola errepaso moduko bat, eta badago azken boladan musika dokumentalen gorakada nabarmen bat. Oro har nazioartean, baina Euskal Herrian besteak beste, egonda Izaroren limoiari eztia, berritxarraken dardara, hau ez da kontzertu bat zetakena, zuena, baina nik uste zuena baina barmentzen dela hauetatik, ez? Ze ez du jarraitzen biopik musikal tradizionalen egitura, forma klasikoa, hasieratik zenuen argi, forma hau erabili nahi zenutela kontatzeko istorio hau, edo izan da pixka bat, babin Juan Carlos ezagutu ostean, eraman zaitu ontara. Hasieratik geneukan argi, gainera hirurok oso argi geneukan, guri zine egitera ez gara matzala gauza klasiko edo ohiko bat egiteak, ez? Eta orduan ez genuen biopik bat egin nahi, edo reportai forma apur bat, zerbait desberdina egin genuela hori argi geneukan. Eta gero, nik uste dut, itoizen izaerak berak, apur bate, itoizen nik behintzat irudikatzen dut horrelako alo misterio, alo batekin, erdi surrealismo, mugitzen dena ere, nik uste dut, horrek, albideratu zigula, gu ere hor posizionatzera planteamendua egiteko orduan. Kostatu zitzaigun apur bat askatzea, kate batzuk, ez? Osea, ze responsabilidadea zutin osuna, osea, kriston fan, Osea, ardura puntua sentitu ez dute. Presioa, bai. Sentitu ez dugu gainetik kendu. Ez du ekendu, oraindik ere sentitzen duzu. Orain ja bai. Baina prozesu guztian, ardura handia zen, osea, itoiz eukitze esku artean, ez? Osea, kriston responsabilidadea zen. Baina ausartu ginenen esan genuenan ez, osea, guazen, ausardi hori muturrera eramatea, eta zerbait desberdina egitea, apur bat, ez dute esango itoizen mailan kokatzeko, ze hori da, gehiegi izatea, eta ez nuke hori izan nahiko ez, baina bai, guk ere jolastea apur bat itoizen jolasten zuen, alo mistiko edo horretan, eta hori horrela erabaki genuenean, izan ginen askoz askeago eta askoz ausartago egiteko egin duguna. Baize, prozesu hitza errepikatzen egia, baina ulertu duten 7 urte inguru egontzate, 7-8 urte inguru egontzate prozesu horretan, imaginatzet material asko kanpoan geldituko zela, ez dakit telesail bateako ematen duen, edo material asko geratu da, badago zerbait ez tezuena sartu eta askotan pentsatzen dezula, hau sartu izan manu, edo ez, agian ez. Material asko gelditu da kanpoan, baina uste dut borobil geratu dela egin dugun pieza, eta ja,
Eta listo. Bai. Ja publikoarena da, onerako eta txarrako publikoarena da. Bai, buelta asko eman dizkiogu muntaian, baina, bueno, ja, listo. Listo, egina dago. Bueno, ez dugu aipatu, baina dokumentalaren abia puntua da, Juan Carlos Pérez, taldeko liderrak, topatzen dituzu argitaratu gabeko zinta bilduma batzuk, eta pixkat hortik tiraka, nolaiteko gogoeta sakon batean murgiltzen da. Zinta hoiek, benetan aurkituak dira, edo fikzioa da? Ez. Benetan. Benetan aurkitua dira. Nik uste dut dokumentalaren parte aberatzenetako bat dela. Hasieran Juan Carlosen zan dezagun parte hartzea zan, planteatzen zen apurra, parte hartuko dut, ez? Edo, baina gero, zintak aurkitzen joan ginen einean, eta gauza hauak agertzen joan ziren einean, artxibo hau, bere partaidetza pasatu zen beste gauza bat izatera, eta izan zen benetazko prozesu bat bizi izan zuela berak ere, benetan dokumentala grabatzen ibili ginen egunetan. Osea, benetazkoa izan zen errebizio hori, benetan entzuten ditu gauza horiek lehenengo aldiz, eta sentitzen duen guztia reala da. Orduan, oso era desberdinetara agertu dira, berak azaltzen du pelikulan udako sesioak deituriko zinta nola agertu zen, ez? Mutrikune ezagun batzuk etxean zeukaten, beraiek grabatu zuten 15 urterekin, zinta hori batak beste bateri utzita eta ez dakit noren etxera joan zen, eta 40 urte beranduago familia batek zinta hori gaur egun entzuten du oraindik, ez? Eta hori orain konturatu dira horretaz, hori horrela agertu zen. Ezekielen maketa... Mira, oraintxe, aipatzen dezula Ezekielena, irudi batzuk ikusiko ditugu. Vale. Que ahí es un coro de niños. Pero al principio solamente es una acústica. Bueno, hau da momentu hietako bat, ez? Irudietan daukagu, bera Ezekiel diskoa entzuten gaur egun, eta berak duen erreakzioa. Qué fuerte, ¿no? Impresionante. Hostia. Hau ez da, nabari da, hau benetakoa dela. Hor pasatu zen, esaten dena por todos los estados. Qué fuerte, tú. Qué fuerte, tú. Egia da, onerako eta txarrerako badula nortasun bat, pantalla zeharkatu egiten dula, ez? Eta nik uste, dokumentalaren harimetako bat, edo gakoetako bat, bera dela. La guitarra también, no paraba, Me cago en Dios. Ya, pero luego también todos los arreglos, ¿no? O sea, como... Sí. Clavaos. Claro. Quitando donde ha habido trompetas me ha sorprendido porque no hay trompetas, hay flautas. No, son flautas. Pero... Y lo del tren también y todo estaba... Qué tirón, qué barbaridad. Qué barbaridad. Bai, badaude oso momentu ez dakit espontaneoak eta autentikoak, ez? Imaginatzen oparia izango ziela olako sekuentzia grabatu alizatea, ez? Hombre, kristo no paria. Guk, berez, ja, zinta hau, zeukan alkaldek, Joseba alkaldek, berari eman zion, berak horren gainean Ezekielen letrak egiteko. Eta alkalderi elkarrizketa egin ostean, eta basi joan etzera, eta banioik eukiko dute, maketa etxean deukat izan zen, jode, zela maketa etxean deukazu. Da gero, maketa etxean entzun nuenen, osea, nik negarra egin dut maketa hori etxean entzun da, eta taldekide gehiagok ere bai, eta bertan grabaketa izan zen ere oso momentu oso emozionante. Batez ere ikusita Juan Carlosek nola bizi izan zuen. 1900 da pixkat itoiz hobeto ezagutzeko, edo ulertzeko nahiz da dokumentalean ondo transmititzen den. 1978ra jauzi txiki bat eginez, egia da arrantzale herri txiki batean sortutako talde bat, eta bere musika proposamenak etzuela neurri batean bat egiten inguruarekin, nola izan zen pixkat giro hori guztia? Nola kontatzen dugu Juan Carlosek? Zaila izango zen, erresa, azkenan itoitz bada hor, ez? Faro txiki bat, euskal musikaren alorrean, ez? Zera egin zuen, etzen erresa izango, imaginatzen, dut. Berak kontatzen du, esaten denak, el brillito en los ojos, beti. bai, kariño handiarekin gogoratzen ditu urte horiek, baina esaten du bai, ez zutela, ez konstiente izan gabe zer gertatzen ari zen hor, ez? Oso modu intuitiboan, hasi zirela, hori, elkartu, gitarrarekin, berak, sormoen prozesua oso intuitiboa zela, eta lagun artean elkartu, eta gero beste bat ekarri, eta baina konstiente izan gabe, gauza apurtzaile bat egiten ari zirela, ez? Dokumentalak dituen osagaien artean, aipatu dugu ausarta dela, eta, badela arriskatua, zergatik, adibidez, elkarrizketak ditu, baina ez nola nahiko elkarrizketak. Hemen adibidez. Bat jartzearren, ze asko daude. Ikustezakegu, Bernardo Atxaga eta Juan Carlos Pérez, elkarrizketa bat astear, baina xakera jokatzen. Emaztia eta biok Montevideon genbiltzala analako leku aparte batian.
inorretzegoen ingurun da. Ikusi, Zergatik erabakitu zu elkarrizketak horrela egitea? Osea, zergatik ze guztiak dira gero besteren bat ikusiko dugu, Bai. baina forma berezi hau ere, ez bakarrik estetikoki, baizik eta edukia. Nik uste dut bi arrazoi daudela. Batetik, lehen esan dizudana, ez da? Osea, uste genuelako posible zela jolastea, beraiek lenguaiarekin eta letrekin eta musikarekin jolastu izan duten bezala, guk ere gure lenguaiarekin jolastu al genuela surrealismo horretan mugitzen eta zergaitik ez? Baina bero bestalde batetik, guk grabatzen hasi baino harin hau, egon zen horra aurreko fase bat, dokumentazio fasea esan dezagun, egin genituen elkarrizketa pilo bat, jende askori, itoizeko partaidei, baina inguruan zebilen jende askori bebai, eta luzea, gainera audioan bakarrik grabatu genituen, gero inoiz zeukitzeko tentaziorik elkarrizketa horiek, apur bat lenguaia arruntagoarekin grabatuta zeudenez, inoiz ez erabiltzeko, audioan bakarrik, baina konturatu ginen, zeukatela denek apur bat diskursoa oso ikasia. Oso ikasia bezala, denok kontatzen zutela modu berdinean, hasiera eta batez ere bukaera, badakizu beti egon da hor bukaeraren historiarekin, eta... ez, musikaria askoren altean, asko errepikatzen dira diskursoak, ez? Eta denak zeukaten apur bat ikasitako diskurso bat bezala, eta uste genuen, horri buelta asko eman genizkion, ez? Baina nola egin apur bat diskurso horretatik ateratzeko, eta gainera beraien artean hitzegin zezatela, hitzegin gabe zeuden gauza askotaz, ez? Eta orduan, okurritu zitzaizkigun hor dispositibo batzuk, igual, hasiera baten nahiko zoroak esan dezagunez, baitu Jimmy Arrabit jartzen dugu, kristal baten kontra, eta guzti ziluntasunean. Antxon jartzen dugu, proiekzio batek aurpegian ematen dion bitartean, Juan Carlosekin hitz egiten, baina guretzako, Antxonen elkarrizketa adibidez, ez da bat ere erosoa, baina bera ere momentu batzutan ez da eroso egon. Claro. Eta orduan, berriro apur bat, bultzatzearekin egoera horretan jartzera, atera ziren elkarrizketak guk uste genuena baino asko zurrunago joan ziren elkarrizketa horietan. Gainera Juan Carlosek jolas bezala planteatu genio, berak ezekien eguneran norretorriko zen. Berak ezekien, momentuan jakiten zuen. Bai, baina elkarrizketak, baina zetozenak ziren apur bat gure konplizeak, eta beraiek bazekaten gida txiki bat, ez? Trampa txiki batzuk egin ditugu. Pasatzen dena da gero trampa horietatik, beraiek ez dakit zerk eraginda, joan direla guk uste genuena, baina asko sarin, guk ez genuen, pero hasita jarraian Jimmy Arrabitek esango zionik tradizionatuta sentitu nintzen, hor gelitu ginen guztiok, jode. Bai, sentsazioa ematen dut ikusle bezala korapilo asko askatu direla, ez? Bai. Eta hortik sortua igual, ez duen trampa txiki ebietatik. Bai, eta eroso sentitu dira dispositibo horiekin, eta bezakit, lenguai aldetik eta ematen dio, hori ez, rollo apur bat mistikoa guri gustatzen zaigu realismo magiko moduan, ez, definitzea elkarrizketa horiek, eta bezakizu benetan gertatu diren, edo Juan Carlosen buruan gertatu diren, ze agertu eta desagertu egiten dira, baina oso aberasgarriak izan dira, eta beraiek ere sentitu duten, ikustut zirkulo bat itxi izanaren sentsazioarekin. Polita da, dokumentalari esker hori lortu izana. Aipatu duzu, amets edo sentsazio liriko edo oroitzapen horiek, beste adar bat, oroitzapen horiek irudikatzeko, ez dezuela nola baiteko errekreazio simple bat egin dituzue pasarte batzuk, vintage estetika batekin, forma karratuan grabatuak, aktoreekin, alegia askotan dokumentaletan oso gutxi zaintzen den alor bat, zuentzako izan da zutabe garrantzitsu bat, eta ikusiko ditugu irudi batzuk. Ze, polita da, adibidez, oain ikusiko dugunarekin, nola orainaldiko eta iraganeko pasarteak lotu dituzuen muntainan gaina abestiekin. Nik uste hau sekuentzia oso adierazgarria dela. Hau da aktoreekin filmatutako pasarte bat, baina izan ziteken film labur bat. Dira, beraie gaztetan, usietuen arentzat, bada ezpada, irudietan. Momentu hau zoragarri egiten zait. Nola lotu dezuten iragana eta oraina abesti baten bidez, eta nola lortu dezuten behaien erreakzio autentiko hau, ez? Olako erabakiak muntaian hartu dituzue, aurretik zenituzten ja pentsatuak gidoiean, izan da pixkat,
Ze, klaro, zuk diozuna ez, askotan elkarrizketa horietan sortu dira egoera batzuk, igual, ez zenituzenak zuek pentsatuak, gero montaian indezute pixkat gidoi organiko hori moldatu, oza, nola izan da hori guztia? Montaia izan da... Montaia ipatzen temako izan, esaten dira. Nik uste montaiari buruz beste ordu berdi itzein genezake, ez? Bai, biarretorriko nes montaiari. Bakarrik montaiari buruz. Montaian asko sufritu dugu. Bai. Bai, sufritu dugu, genekielako, gu heldu ginen grabaketatik oso posik, jakinda, kriston materiala daukagula, posik eunden, irudiarekin, posik eunden egindako gauzekin, bagenekin Juan Carlosen sentsazioak grabaketan zeintzuk izan ziren, oso potenteak zirela eta bar, baina gero papelean geneukan gidoiaren arabera, montatzen hasi ginenean, ostia, zezen bat ere erreza izan, lehenengo montaia ikusi nuenan, nik ez dut ulertzen pelikula, ez nik ulertzen, nok ulertuko du. Zuk ez zenuen ez zeruela ulertzen. Bai, oso ez zuen lehenengoan funtzionatu genukan plantamenduak, ez? Eta hor ere uki genuen beste prozesu bat, luzea ere, askatzeko beste konpleju batzuetaz, igual ez duka zertan izan kronologikoan muntaiak, igual ez da gertatzen ez baduzu beti ondo ulertzen norden pantailan agertzen den pertsona bakoitza, guzti horretaz askatzea ere asko kostatu zitzaigun, eta erabakitzea ardatzak izan bar zuela emozioak, ez? Eta denporan aurrera eta atzera egin genezakeela, eta jendearekin aurrera eta atzera, apur bat bildurrik gabe, azten gara ostasunetik eta indiferentziatik, gero pasatzen gara lotza, ezekielen, sekuentzia horrekin ez, lotza eta pudore horretara, eta Juan Carlos sartzo pasatzen zuen, eta gero bukatzen dugu, berriro ilusioan, ez? Eta bide hori jarraitu behar genuela, ulertu genuenean, egin zuen pelikulak, klak, ez? Baina horra heldu arte, sonrisa zilagrimas. Nik uste, ikusi ez duenari ohartarazi behartzaiola, ez duela jasoko taldeari buruzko informazioa, gailentzen dela, batez ere hori, emozioa eta sorkuntza, nik uste, ez? Eta hori dela nabarmendu beharrekoa. Badago Juan Carlos Perezen beste esaldi bat, Juan Carlos Perezen esaldiekin ere ingenezake beste tarte bat, ez duena, jakitean noiz amaitu behar duzun historioa intuizioarekin jokatzea da. Hori ez du, uste, iraganeko pasarte batean. Amaierari buruz galdetu nahi nizun. Argi zenuten dokumentalak onela amaitu behartzen zenutela, barkatu, sorpresa txiki hori, indartrabesa erpatu dezu leno, amaierari buruz pixkat, nola izan zen hori guztia, ideia, argi zenuten, ez? Amaiera spoiler egin gabe, dinozu. Amaiera guri gustatuko litzaiguke, beti pentsatu dugu izan zitekela hori modurik egokiena, baina inorrezen ausartzen eskatzera. Eta nora ausartu zen? Ez, Juan Carlosek proposatu zuen. Berak proposatu zuen ez hori. Baina denok nahi zenuten. Eta zinaten ausartzen. Baina jartzen genizkion gauzak neko errez. Pete estudioan gaude, eta bitu hemen gitarra pilo bat, beste zakizer, hemen pasatuko dira bat, eta berari okurritu zitzaion oso modu organikoa izan zitekela horrela maitzea, eta hori, lehen esan dozuna, opari bat izan bazen lehengo sekuentzia grabatzea, imaginatu hau. Dokumentala amaitu zenutenean, eta ez dakit pasea egin zenutenean, itoiz edo lantaldeari, orokorrean, lehenengo aldi hori, ze feedback jaso zenuten, batez ere beraien aldetik, nolakoa izan zen, urduri... Lehenengo, ni ez dut inoiz astuko Juan Carlos etorri zenean bera bakarrik ikustera. Ni nengoen izerditan. Lehenengo aldian bera bakarrik etorri zen. Eta ni bera alboan nengoen jesarrita, bera horrela, eta ni alborantza, ez nintzen ausartzen... Hori ikusten nahiko nuke dokumental bat, hori ikusten. Ez nintzen ausartzen berari begiratzera, esaten jode, eta tituloa agertzen denean, Jimmy Arrabiten historia guztiaren ostean, horrela, besotik geratu ziren, eta esan zian, ondo larraitz ondo. Esan joder. Ondo larraitz ondo, horrek esan dira oso ondo berez edozein pertsonen zat, ez? Eta lasaitasuna orduan, ez? Orduan kriston lasaitasuna, eta beraiek, niretzako garrantzitsuna zen beraiek, ez? Gero banekien publikoan, suposatzen nuen erantzuna, disparragoa izan zitekela, jende asko nik uste dut etorriko zela pentsatzen, hori, biopik bat, edo musika gehiagorekin, edo bukaerako itoiz gehiago egongo zela, eta ez dago hainbeste, ez? Baina egia da, nik uste nuena baino, orokorrean, ez da uste nuela txarra, ez? Baina uste nuen kritika gehiago egongo zela alde horretatik egon dena baino.
Orduan, baina batez ere beraiek posik ikustearekin eta gero, jolin, horren ostean asko lagundu gaituzte, batera joan gara Gijonera, batera joan gara Madrilera, batera egin dugu. Implikazioa denona izan da, zentzu horretan. Bai, orduan oso posik eta oso kriston lasaitu hartuta. Gaina nazioartean eta jaialdietan, eta ondo funtzionatzen ari da, ikusleen artean ere, egia da, apustu ausarta dela, baina, batzutan apustu ausartak ere ez, Hombre, nik uste dut, kasu honetan, itoiz ez dakite beste talde asko ere, ez dinot, baina ez ginela gelditu erdi bidean, ez? Osea, apostua ausarta izatekotan izan bar zen guztiz ausarta. Azken muturreraino. Bai, edo egin bestelako gauza bat, eta eta pasatu besterik barik, edo ja zer egitekotan, da nik uste dut taldeak merezi zuela oso eskuzabala iruditzen zedena da Juan Carlosen partetik, bere ere sortzaile den heinean, guri itzidigu sortzen itzidigu moduan, ez? Osea, ez dut esango itxuan, itxi gora bera intuizioak, suposatzen dut ikustiko zuela, lanean ondari garela, baina zelako askatasuna eman digun puntu honetar arte eramateko pelikula. Implikazioaz gain konfiantza ere ikaragarria gondala. Bai, baten hartu neun kafe bat gogoratzen naiz Matxita eta Juan Carlosekin mutriko, oindela urteak. Eta Matxitxak esaten zian, larraitzu begizu zer den, gure ume txikia ezagutzen ez dugu norbaiteri, ez ari zara eskatzen ume txikia moteko zuri. Ez dakizu ez zer aidan jaten, ez zer aidan ere, zer? Eta ez denen, ja. Eta begira. Ume txuki hori hemen aurkeztu dugu klaketan, larraizuazo, kriston plazerra izan da. Bardin. Zorionak itoizudako sesioak dokumental berezi eta eder honengatik, mundu guztiari gomendatzen dioguna. Zorte hon. Hendik aurrerako proiektuetan, eta pantailaren edo uinen aldean zaudeten guztioi, eskerrik asko bestekein klaketa entzuteagatik. Eskerrik asko. Klaketa entzun duzu, Euskal Zineari buruzko podcasta. Zuzendaritza, gidoia eta aurkezpena Gaizka Izagirre. Irudi grabaketa eta edizioa Mara Narro eta Lander Rallon. Audio grabaketa eta muntaia Iñaki Bera Etxe. Diseinua Mara Narro. EITB Median entzun eta jarraitu dezakezu klaketa. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ondaimeneko izpena.